Dinosauroak gustatzen zaizkizu? Roboten atzean dagoen mekanika? Eta mundua irauli zutenen istorioak gustuko dituzu? Agian zurea kanpoko espazioa esploratzea da. DBH batxilergoa edo lanbide heziketa ikasten baduzu eta zientzia interesatzen bazaizu, hau da zure lehiaketa. Parte hartu Zientzia Klipen eta zaldu bideo batean gehien gustatzen zaizun zientzia gaia. Hiru modalitate dituzu aukeran. Erakutsi esperimentu baten bidez, zertan datzan fenomeno bat. Edo azal ditzakezu galdera zientifiko bati erantzuten dion ikerketa bat eta haren emaitzak. Edo agian nahiago duzu kontzeptu zientifiko bat erakustea, irudien, musikaren, interpretazioaren edo humorearen bidez. Modalitate guztietan aukeratu alduzu kamera aurrean jarri eta youtuber estiloko bideoa egitea edo animazio bideo bat. Robot bat irabazial izango duzu. Naukas Bilbao 2021 batera joateko bidaia eta munduko fizikako laborategirik handiena den CERN-era bizita. Parte hartzeko grabatu zure bideoa bakarka edo taldeka gehienez hiru pertsonako taldeetan. Gaztelaniaz, katalanez, euskaraz, galegoz edo ingelesez egin dezakezu. Ah, baina 3-5 minutu artean iraun behar du bideoak. Egin dauzunean YouTube edo Vimeora igo, gure webgunean izena eman eta bideoaren URL helbidea erantzi besterik ez duzu egin behar. Otsailaren 15tik maiatzaren 16 arteko epea duzu. Informazio gehiago, zientziaklip.naukas.com helbidean.